Iñaki Sanz Azkue idazleak eta Ainara Azpiazu ilustratzaileak Basoko Begiak izeneko album ilustratua aurkeztu zuten atzo Donostian. Zugarramurdiko Sorginen museoarekin batera ondu dute lana eta Laminarra argitaletxeak editatu du. Liburua 5 urteko aurrei zuzenduta dago. Ainhoa Agirre naiz, Zugarramurdiko Sorginen museoko zuzendaria. Basoko Begiak liburua non jaio zen edo nondik heldu den jakiteko akaso urte batzuk atzera egin beharko genuke. 2017an Sorginen museoak 10 urte bete zituen. Eta bertze ospakizunen artean eta ekitaliren artean, erabaki genuen museoan genuen 2. solairuko eremu bati buelta bat ematia, berritzia, aldatzia, eta han egin genuen orain ikusi daiteken mitologia eremu berria. 2 pantalla taktil erraldo jarri genituen, eta horreri edukina emateko edo ilustrazio batzuk eskatu genizkion Ainarari egiteko. Han elkarlanean ibili ginen, 2017an urte guztian zehar, eta han daude guain ikus daitezken Basajaun, Basandere, Lamiak, Mikela, Txatarrabi, ezagutzen ditugun pertsonaia guztiak, ez? Eta lanura han gelditu zen. Eta gauza da, gero kasualidade batzuengatikan edo, Iñakik bere ipuina aurkeztu ziola Ainarari, ea ilustratuko ote zuen edo galdetzen, eta berak agitz fresko zuen Zugarramurdin egindako lana. Abiapuntua izan zen, aurreko 2 urteetan aurkeztu nintzen literatur lehiaketa pare batea, saria jaso nun, helduentzako literatur lehiaketa zen, eta nik uste horrek banaiz pertsona bat gustatzen zaiona gauza desberdinak probatzea, eta bidea eman ziala esateko zergatik ez, umentzako ipun txiki bat egin. Ni hainitzan Zugarramurdiako lanak entregatu berria neola, nun bialtzeian Iñakik testu bat, justo Basajauni buruzkoa, eta esate jo Iñaki, eske oaintxe bertan entregatu ditut personaje batzun diseinuak, eta tartean Basajaun dago, eta nik oaintxe ikusten deten aukera hauiteko, da Ainhoari presentatzea proiektu hau, eta aurrea ateatzean, eta izan zen nolako karambola antzeko bat. Liburuak protagonista txiki bat baduka, ez? Mieltxo izeneko ume bat, baina egia da gero ipuinan zehar nahastu egiten diala, ez? Badago meta handi bat, eta meta handi hori batzuetan Mieltxorentzako Basajauna da, batzuetan meta bada, batzuetan Aitona da. Netzako igual liburuko erronka nausina izan da hori, personaje bat, 3 personaje ziala aldi berian, eta noiz egin bat, noiz bestea, noiz ez egin ez bat ez bestea irakurtzen zuenak irudikatzeko bere baitan, dena ere ezin da egina eman, orduan nire zailtasunak hor egon dira. Pertsonoiek ez finkatzeak ematen du olako misterio puntu bat, eta ontzarenak nola ez, guainik eta gehiago ez, gaua, begia, handiak, basoa, orduan hoizan intentzioa ez, pixkat ipuina irikia izatea, ematea umentzako sormenerako bultzada bat, badaude gauza asko zainduak daudenak, Ainarak esatzen koloreak ez, udazkeneko testu inguruan dago, koloreak oso gorriak dira, metaren kolorea ere pasan nion gutxi gora bera nola izan ziteken jakiteko, nola mozten zan, ez daude kasualidadez sega bat eta egitai bat, hori dena nahiko landua dago, paisaia bea ere oso landua dagoeneko galtzen ari dan pasai bat. Metak, sega, ez, mundu gure haurtzaruan hain gertu bizi genuen mundu hori, orain ze arrotza zaigun, eta jendiak iruditan ikustian ze nostalgia eta ze herrimin ez dut esango, baina ze metamin eukidun. Badago transmisio bat, belaunaldi bat saltatzen duna ez, Aitonatik umera, gaur egun arraroago egingo zaiguna, garai batean baserri munduan 3 belaunaldi elkarrekin bizizian, orduan jakintza hoi bazetorren belaunaldi bat saltatuta, egun ordea gizarte asko aldatu da, eta orduan garrantzitsua iruditzen zaiten belaunaldi hori saltatzea eta Aitona izatea kontatzen duna. Eta gero, Itano hitz egiten dio, bai, ez, askotan galdetu izan diate, nahita sartu duzu?
ba egia da ez detela nahi eta sartu hasiera batean Aitonak zuk hitz egiten zuen idatzi nunean, baina iruditzen zaiten ez zala batere naturala gaitzen, niri ez zaidan naturala gaitzen. Eta era berean italoz hitz egiteak iruditzen zaiten modu oso natural batean izan zitekela umeak juteko ere belarria egiten hortara.